Obraia bigarren fasearena lizitazioan dago eta helburu izango litzake urtarrilarekin batea, urte hasierarekin batea, behin errege pasata, jada obrak hastea. Esan, bigarren fase hau, lehenengoa ez bezala, Diputazioa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren dirulaguntza bati esker ekiten dela, eta berau, 600.000 eurotako laguntza bat izan da. Proiektu horretara, 775.000 euro ingurukoa izango da, bigarren fasearena, eta beraz, bai lehenengo fasea eta bigarrengoa elkartuta, 1.800.000 euro inguruko inbertsio bat izango da, azkeneko 2 urteetan Tolosako bihotz gune hontan eta kirola egiteko apartekoa den espazio hontan inbertituko duna udalak. Aurreneko fasean, zonalde bat berritu zen bezala, oraingo hontan besteari egiten diogu. Hemen gure atzean korrika egiteko, kontragradan edo hemen daukagun espazio guzti hau eraitsiko litzake, botako litzake, eta bertan korrika egiteko espazio kubierto bat, tapatu bat egingo genuke, helburu izango litzake euria egiten duenean ere korrika egiteko eta entrenatzeko gune izan dadin, eta hemen justo gure txoko hontan foso bat egongo litzake salto longitu edo salto egin ahal izateko. Helburua bai izango litzake estadioak osotasunean itxura berritu bat hartzea, eta zentzu hortan paper eskolako pareta guzti hori bera joango litzake eta beste aldean egindan bezala ireki egingo genuke. Hemen ere, auzoa eta estadioa momentu honetan dagoen pareta eraitsiko litzake eta sarea egingo litzake biak elkartuko lituzken espazioan. Pista kubiertoa egongo da, metro bateko paretatxo bat egongo da, baina hortik gora sarea izango da. Beraz, alde guztietatik jada irekia egongo da eta herriarekin harmonizatzeko helburu izango luke espazio guzti honek, ez? Pista, ohiko tenis pista berrituko litzaketeke eta horrekin batera padelak daudeneko esparru hartan tenis gune berri bat erekiko litzake, baina gune hau edo tenis pista hau homologatu izango litzake, hau da neurritan egongo litzake, eta horren bestez, txapelketako partidak eta jokatzeko aukera eskainiko liguke. Beraz, bigarren fase honetan ere 2 tenis pista egitea aurreikusten da, eta ondoren jada bai salto pertigako espazio gune guztia berritzea, eta azkenik sarea eta padelen arteko garai batean piszinak zeudeneko gune hori ere egokitu, txukundu, zona homogenizatu bat izan dadin. Beraz, Zubitikan dagoen sarrera nagusia izango litzaken hori txukundu eta baita frontoiaren atzekaldeko pareta hauek, auzora ematen duten pareta horiek egokitu, berritu eta txukunago jartzea.